Bizitza azkarregi doa. Hori diote behintzat STR taldeko lagunek. Disko berria kaleratu berri dute Baga Biga diskoetxearen babesean. Grabitatea une batez. Eta lana gertutik ezagutzeko taldeko kideekin egin dugu hitzordua. Gaur, gurean, STR. Azkarregi dena doa, azkarregi dani nora, betikoekin aspertuta, betiko lekuan. Azkarregi dena aldatu da. Sekula eskitxia biadura. STR 2019 garren urtean sortzen da. Oian, Aritz, Mendiola eta Irurok sortzen dugu. Zuzenekoetara eramateko Xabirekin eta Landerrekin jartzen gara kontaktuan momentu horretan. Eta, bidea eginez, EP txiki bat, Gozo izenekoa, eta gerora Jatoil gure lehenengo diska galeratzen dugu. Formazio horrekin. Kontzertu ezberdinak eman genituen, leku ezberdinetara hurbildu ginen jotzera, eta heltzen da momentu bat non Aritzek taldea uzten duen, eta gaur egungo formaziora sartzen da Dana, eta osatzen du gaur egungo formazioa. Eta Danarekin batera, kaleratzen dugu gure lehenengo kantua, Danarekin batera, galdu ez baduzu, eta hortik abiatuta, aurreko abenduan kaleratu dugun gure bigarren diska eta formazio berriaren lehenengo. STR hasiera batean sortu zenean, trapa egiten genuen, esango dugu trapa egiten genuela. Ni pertsonalki elektronikatik etortzen naiz, Iker rapetik, metaltik, beste taldekideak jazza, ere, funkia eta bar. Baina sortu zenean, lehenengo kanta proga moduko bat izan zen, musika berria saiatzen sortzeko, eta gaur egun popa egiten dugu, hainbat estilo ezberdin jorratuz, eta gustoko dugu poparen inguruan genero edo musika estilo ezberdin nahastea. Bai hori da, Oianek esan duen moduen, azkenian nire beste talde batzuekin nator, laukatu eta olako taldiek, rocka gehiago jorratzen dabenak, baina izen zen era bat, gauza barrizek probetako, genero barrizek ikutu eta apur bat abertze urtetan zen. Beti espero horretan nahi guzteten jakuzen gauzak eitzi eta dano batera abesti barrizek atara. Ni metaletik nator, txikitatik metala entzuteik da punka da holan. Justo herri oioan egon nintzen Ikerrekin, da hortikan aurrera, horraino. Da guain popa jotzen, da hori ezberdina dela. Azken finean bateria jotzeko modu edo baterian akustikoa hibridoa bilakatzen denean, aldaketa nahiko txo dago. 2022 urtean aro berri bat abiatzen da STR taldean. Aritzek taldea uzten du, eta Dana esartzen da bera ordezkatuz. Taldekide aldakitekin batera, lan egiteko moduak ere aldatzen dira. Egia da pairatu genuela aldaketa garrantzitsu bat taldean. Azken finean, abeslarietako bat galtzea taldean, ekartzen zuen, aldaketa horrek ekartzen zuen, eraldaketa prozesu beharrezko bat taldean. Eta egia esan, nik ustot momentu horretan geundela danok apur bat nora ezean. Ez genekien oso ondo zer gertatuko zen taldearekin, nora bota zer egin, eta batean bururatu zitzaigun Danaren izena, eta esango dizut egia, ez genuen pentsatzen baiezko emango zigunik, genekielako bera 1000 gauzetara zegoela, eta batean baiezkoa jaso genuen bere aldetik, eta taldearen aro berria hasi izan, eta nik uste dut taldeari gertatu zaion gauzarik onenetarikoa izan dela. Jo, eskerrik asko. Hasiera baten errespetua ematen zian olako talde baten sartzea, naiz eta proiektu askotan egon, netzako talde baten sartzea hola ni, frontline bezala, berria zan, beti kolaboraketetan ibiltzea, edo ikasketetan, lo que sea, hain da beste zerbait eta bereziki ibilbide bat daken talde batean, hori beti errespetuan bat izu. Iritsi nintzanen, erakutsi ziaten non egiten zuten lan, nola egiten zuten lan, eta taldeaz maite mindu nintzen, azkenen ez da talde bat bakarrekan, nik uste dela lagun talde bat, musika egiten duna. Taldea asko aldatu da, musika estiloa guztiz aldatu da, eta Danaren
dana taldera gehitu zenean, asko ekarri zigun. Azkenean gauza pila bat dakizki musikari buruz, nik pertsonalki ez nekien igual hainbeste berak entzuten dituen genero hoietaz, ez? Eta, polita da, hemen sortzen den konposaketa, idazketa prozesua, azkenean bakoitzak badaki asko bere, ez dakit nola zen, bere arloan, ez? Orduan, hori dena gehitzen denean, ez zer sortzen da. Berri zutan ni zentimetro batera eta ez dakit nik galdetuz irakatsi gidatzeko baimena iraungi zait zora biatzeko arrazoi gehiegi hemen galtzeko desira horri lotuta betiko Hasi nahi zurez gainen zaborea irudikatzen ez dakit noiz baita zuko deten zurekin ora noa gravitateak Aro berri honetan, pop giroek protagonismo hartzen dute kantu sorkuntzan. Elektronika lanabesak lagun, eragin askotariko melodiak lantzen dituzte. Beti ere, popa ardatz. Entzuten dugu zen gauzak plasmatzen dugu gero bai gure abestizetan, eta momentu bakoitzak, determinetan dozku zelan engo dugu zen abestizek. Eta diskonetarako adibidez, ikusi duguna izan da, gehien erakarri dozkune, edo bintzat urteiakune barrutik izan dela melodia popero hauek, mezkla apur bat bebai, toke elektroniko batzuk, apur bat rock bestiloko batzuk bebai, eta funky bebai, urten dakune momentuan. Xabik esan duen moduan, egia da, etiketa bat jartzearen gaur egun eseterrek popa egiten duela. Baina, noski ez da popa bakarrik. Ukitzen ditu esparru asko, adibidez, future basoinuak, drum and basoinuak dauz bebai diska berrian, funky soinuak. Oianek esan duen moduan bebai dana taldera sartu zenetik, egia da akorde arraroak sartzen ditugula batzutan, abestietan, baina gertatzen da gauza bat STR-en. Xabik oso ondo azaldu du gainera. Normalean entzuten dugun hori, saiatzen gara plasmatzen gure abestietan. Eta noski gure gustuak denborarekin batera aldatzen doaz. Entzuten duguna urte bakoitzan aldatzen doa, eta oso azkar aspertzen gara. Orduan, nik uste dut STR daukan oso gauza ona dela, ez dugula muga finkoak jartzen konposizioan, adibidez, eta horrek ematen digu nolabaiteko jarraitzeko gogoa, beti ere hori konposatzeko gogoa, elkartzeko gogoa, eta sentitzen dugu ez garela igual hainbeste estankatzen edo ez garela aspertzen. Oianek esan duen bezala nik uste bakoitzak bere ibilbide musikala dakala eta ibilbide horretatik ekarpenak egiten dituela. Funky asko entzun dut etxean, reggae asko, jazz asko, ez? Baina bai saiatzen garela edo ni gutxienez saiatzen naizela, musika estilo horiek dazkaten interes musikal horiek poparen filtrotik pasatzen eta zerbait desberdina egiten. Azkenean ikuste kantak interesgarriak bihurtzen dira, hori, elementu asko sartzen ditugulako, baina estilo desberdinetatik datoztelako. Musikari bakoitzak badu bere rola sorkuntza garaian. Tresna bakoitza egungo norabidera moldatu dute. Teklatuak, sinteak, gitarrak eta bateriak bideratuz elektronikara. Sorkuntza prozesua STR taldean nahiko aldatu da. Azken urte hauetan hasieran egia da igual rolak nahiko mugatuak genituela, ez? Taldea sortu zenean, nik jartzen nintzen baseak sortzera, Ikerrek eta Alitzek letrak idaztera eta punto. Baina azken bola honetan, nahiko kuriositatea sentitu duzue guztiok ekoizpenaren munduan, ez? Eta asko ikasi duzute, orduan esango nuke ekoizleak guztiok garela. Ableton erabiltzen dugu ekoizteko, eta gero zuzenean, hainbat teklatu eramaten ditut, pad bat bebai soinua jotzeko, eta abotsa batzuetan, kantaren batean. Abesti bakoitzak hain desberdinek izenkeran, junbizara ikusten apur bat, arregloak nundik bota, igual desberdinek ezen berdire, ez hain tipikoak igual gitarratan egoten direnak, egize da, asko joten dela efektotara eta bebai estetika hori, abesti bakoitzak dekon estetika hori bilatzera.
Horretarako guk erabiltzen dugu Line 6 Helix bat, programatute dekogune, automatiko juteko soinu guztizek aldatzen, ze, karo, elektronikan gainera, normalean nahiko preciso izen behar izaten dire soinu horrek, bai delaysek eta aldaketak, orduen guztetan jaku dana programatute ukitxie, juteko, dana tempora. Estudioan ez dugu asko grabatzen, ze oianek egiten dut dana ordenagailuak indagolan, baina bai egia dela grabatzen ditugula platuak da kajak, holan potolago sonatzeko, eta gero direktuen eruaten dudana da PDP simple bat, zazpi pieza dazkana, baina eruaten ditut gitxio, da gero hibrido modure eruatet, orduan triggerrak da bombo elektroniko batekin aparte, da gero bigarren kaja triggerrak indoa, oktopaza eruatet, da gero bi kaja, bata principala bigarrena triggerrakin, 3 tom, da gero platerrak. Normalien plater handiak gustatzen zaizkitzeren hostia handiagoa da, literalki, da gero efekto platerrak dazkat. Mina urdinegi irentziz pasa izan ditu egunak zuet zaudenetik enaiz oitu faltan zaitut ahulez jantzen nauterriz dena bortizegi denbora galtze utxonetan. Bi ahots nagusi ditu STR bandak. Iker eta Danae arduratzen dira ahotsen lanketaz, bakoitzaren ezaugarri eta indarguneekin. Horretarako, errekurtso eta efektu ugari erabiltzen dituzte, teknologi berriak lagun. Ni pertsonalki etortzen nintzen bebai Revolta Bermanen taldean, adibidez, ahotsa nahiko gordin eskaintzera edo botatzera, ez? Screen batzuk bebai egin behar genituen talde horrekin eta STR-en guztiz ezberdina da. Dana da melodia, dana da hori ez, melodiaren nota guztietara joatea eta saiatzea nota guztiak emoten eta gero estetikaren gaitik bai gustatzen zaigula konpresio handiko ahotsak erabiltzea bai kantuetan, estudioan, eta gero zuzenekoetan bebai, autotune efektua erabiltzen dugu bebai. Esango nuke ez beti beste talde askok erabiltzen duten moduan, hau da, nik esan duten moduan ato rabo, ez? Baina estetika mantentzeko gustatzen zaigu autotuneak ahotsari ematen dion timbre, gehitzen dio timbre apurtxo bat ahots bakoitzari eta gustatzen zaigu. Eta gero bestetik, gure teknikariarekin batera, zuzenekoetan, delaiak, reverb ezberdinak, saturazioak, pitch moldaketa bebai erabiltzen ditugu, esken mundua da. Eta esango nuke nahiko frikia garela, gauza guzti horietan, orduan ezin dizkizut esan gauza guztiak ze gehiegi dira, orduan, baina bai, gustatzen zaigu efektuekin jolastea pila. Nik STR-en eukien dere ibilbide propioa ahotsarekin, ze, klaro, hasiera baten izaten ez esate zuten, nik autotunikan ez den nahi, osea, ez robota izan nahi, ze azkenen, ikasketak, ez, kantuko ikasketa baldin behituzu, saietzea, zure ahotsa ondo lantzen, eta dauzkazu aurre iritzi batzuk, ez, efektu horrei buruz, esatezuna, yo no quiero, porque ez dut behar, ez zare hola, ez, minon. Bai izan dela, ez, enuk esango prozesu polita, baina, adaptazio modukoa eta ere asko ikastezu, efektuak bere, mugak edo bere limitazioak dazka eta zu, molde horretan abesten ikasi berrezu ere, bai. Orduan, asko ikasten nahi haiekin, bai, oso interesgarri. Nik uste eta abesten duen bakarran, abesten ez duen handina. Asko zobe. Momentu, zan. Asko zobe. Grabitatea une batez diskoa gau estudioetan sortzen eta grabatzen da. 3 urteko lan prozesua izan da. Kantuen lehen zirriborroetatik, rek botoia zapaldu bitartean. Hemen konposatu zen eta grabatu zen, eta nahastu eta masterizatu zen gure azken lehengo diska. Gure lehengo diska eta lehengo EPA bebai, beraz, konfiantzazko estudioa da. Oso gustora gaude hemen, etxea bezala aurkitzen dugu estudio hau.
azkenean, bueno, bakoitzak bere lanak, bere ikasketa dauzka, eta aurkitzen dugu konposatzeko eta grabatzeko ordua edo lekua gauetan. Orduan, bueno, oso gustora elkartzen gara, prozesua oso polita da, bakoitzak bere ideiak, bere gauzatxoak gehitzen ditu, prozesu luzea izan da, bi urte, igual eman ditugu, bai, bizpahiru urte eman ditugu diska konposatzen, eta, bueno, esango dugu azkenengo kanta, diska entregatu, baina pare bat egun lehenago amaitu genuela. Bai, holakoak gara. Azkarregi, dena doa, azkarregi, dani nora, betikoekin aspertuta, betiko lekuan, azkarregi, dena aldatu da. Sekula eskaitzi abiadura, arazo guztiak arintzeko, falta zeidan soilik ardura, ez badugu dena moteltzen istripu bat dugu merezita ez badugu. Elektronikatik dator STR taldearen aro berria. Abestien ekoizpenean saiakera ugari egin dituzte, eta kantu bakoitzari behar adina denbora eskaini diote. Azken emaitza borobildu arte. Bai, esango nuke puntu bateraino STR taldean sustatzen den ekoizpena dela enfermizoa. Bai, ze egia da, gube bai ikasketa prozesu batean gaudela, batzuentzat, askorentzat, ekoizpen mundua nahiko berria da, Oianek bere astapenak zituen aurretik eta bere ikasketak, baina egiten dugun estiloagaitik edo bilatzen dugun estetikagaitik perfekzioa bilatzen dugu askotan soinuetan, eta gabiz igual ikasten be bai perfekzio hori ez jorratzera soinu guztietan, zerrek bai ematen dio sarma, ez? Baina, bueno, esan dudan moduan ikasketa prozesu horretan gaude, eta bai, Oianek komentatu dituen gau horietan, ordu pila bat izan dira, gu bakarrik entzungo eta ikusiko ditugun gauzak konpontzen eta bere lekura eramaten dinot. Esan dudan moduan nahi konfermizoa da, ekoizpena, eta pila bat disfrutatzen dugu, egia esan, hori bai. Baina soinu bakoitzari eskaintzen digun denbora askotan ridikuloa da. Hauek esan duten modure, soinu batekin igual 2-3 ordu egon algea, lasai asko soinua ondo jorratu arte. Da, eske, kristun tarada da. Osea, egia esan da, sartzen zea, baina ez dakizu noiz ateatzen zean. Orduan, hardcore puro. Hardcore puro. Eske, esplikatzeko modurik ez da, egia esan da. Osea, hor sartu da, soinu bat putatzen badu, eske, ondo ate arte, ez gea hortikan ateako. Musika erreferentziak Euskal Herritik kanpora topatzen ditu STR taldeak. Gurean gustoko taldeak dituzten arren, atzerrian topatzen dituzte eragin nagusiak. Gure referentzia gehienak kanpotik datoz. Danak, esango nuke. Bai. Amendik ez dugu edaten, uste dut. Bai, ez dakit, estatu batuetatik, Sueziatik, pila bat. Azkenean oso, guretzat, pasatiempos moduko bat da, musika entzutea eta gure artean partekatzea, ez begira nork tipa honek edo tipa honek edo talde honek atera duen abesti, diska berria, begira nolakoa den ekoizpena, abesti generoa edo fusioa begira nola egin duten, saiatuko gara horrelako zerbait egiten, jendea elkartzen da beste plan batzuk egiteko, elkartzen gara, musika entzuteko, partekatzeko eta komentatzeko. Garagardoekin, ez? Bai, hori bai, fijo. Gehitu nahiko nuke gauza bat eta egia da, hori ez, Euskal Herriko musika asko entzuten dugu eta baitugu gure talde kutxunak bai, hemen Euskal Herrian, baina egia da, STRen egin nahi dugunerako beti botatzen dugula begira da apur bat kanpora. Ikusten dugulako, hori ez, popean eta jorratzen ditugun estilos berdin horietan, kanpoko referenteak, ez dakit, egiten dituzte gauzak bestera batera eta guri nahiko txo gustatzen zaigu. Diseinu koloretsuan dator STR taldearen lan berria. Arrosa koloreko digipack formatuan dator lana. Kantu bakoitza, postalerako ilustrazio eder batekin. Diskaren diseinuak egin zuen Ruben Caballerok. Oso gustora gelditu ginen berak sortutako iruditegiarekin. Kantu egin nahi genien eman, hori ez, iruditegi jakin bat, unibertso berdin batean zegoen iruditegi bat, naiz eta diska kontzeptuala ez izan, ze berez ez dago lan diska
borobiltzen duen kontzeptu finkorik, bai, gai ezberdinak jorratzen dira, baina ez da diska kontzeptual bat. Eta bai, egia da, nik uste dut beti egingo dugula postua formatu fisikoaren alde, naiz eta gaur egun ez izan igual aproposena, baina, bueno, alde horretatik igual, bebai, apur bat erromantikoa gara, eta... Modu simbolikoan edo, Bai, beti egongo da nonor. Erosingo da bela. Bai, orduan jarraituko dugu formatu fisikoa egiten, ziur nago. Beste egun bat, sofan etzan da zure mezua, heldu behar da ez da iritsiko. Galduko dira gure gauak, gertatu ez direna mila histori polit, idatza zirenak ez dira iritsiko. Begiratu nazazo, dena amaitu dela zateko. STR taldearen ikuslegoari buruz galdegiterakoan, musikeriek ez dute erantzun argi bat. Mainstreametik kanpo ikusten dute beraien burua. Eta batez ere, taldekideak kontent egotea dute helburu. Galdera nahiko zaila erantzuteko. Nik uste dut gure kontzertuetan gutxienez eta, adibidez, azoka batean edo diskak saltzen egon garenean, publiko ezberdin hurbiltzen dela beti. Oso zaila da finkatzea STR-rentzat, gutxienez niretzat, ez dakitzuek igual... Holanda. Baina... Bueno, Spotifyek jartze du, baina, 25-etik 34. Bai, baina gero bebai etortzen zaizkizu 25-etik berakoak, 36-tik gorakoak, eta oso zaila da. Guk egia da, ez dakit egin beharko genuken edo ez, baina ez dugula egiten gure musika publiko objektibo jakin bati begira. Izan ere gure publiko objektiboa uste dut direla ez gure buruak, gu garela, eta gero egiten dugu musika horrekin konektatuta eta identifikatuta sentitzen den orok disfruta dezala gure musika. Eta izan ere, egia da, igual gure musika ez dela, hau askotan hitz egiten dugu artean, ez? Badakigu gure musika ez dela igual mainstreameko zerbait, eta igual euskal jaietan ez, normalean edo herriko jaietan, eszenatoki handitan gehien ikusten dana da mainstreama, baina egia da jaso dugun erantzuna eta feedbacka kontzertu eta eszenatoki horietan izan dela nire ustez onena. Hori da gainera gure guzteten jaku apur bat abestizek eraldatzie zuzenean ez izatea proposamen berdine diskoan dauenana. Eta dediketan dutzagu denbora bastante, jententzako, publikoantzako, bai entzun dauenantzako eta ez dauenantzako entzun, zeo zer apur bat desberdine. Arreloak aldatzen dugu, instrumentazioa aldatzen dugu, batzutan inkluso generoz aldatzen dugu abestize zuzenean gu komoda egoteko. Bai, oso desberdine da diskokoa eta zuzenekoa. Guzteten jaku divertitzie eszenatoki gainen eta horretarako suposatzen dut korte batzuk sartzie edo abestizek horren hartien lotzie, holan funtzionatzen dugu.